Aizue, barkatu, zer de montre da hori? Poltxo bat motel, ez alduzu ikusten. Bai, badakigu poltsoa zer den, baina jakin egun nun erosi duzuen. Baionan ere zuen. Frantzia. Ez, Frantzian ez, Baionan, han egon ginen, ez dakizu ala? Baga biga boga, baga biga boga, baga biga boga. Eta zer esan nahi du mezu horrek? Ba, zarituta gauden arren, herri bakarra garela. Eta non eros ditzazkegu? Lizeoan. Guazen euskal gazteria, zia boga hauegan eta guazen amar kolpe emaiterra. Ikasuntzia baizetarra, xe askarren ametxen indarra, argian egon dadin euskarra.